Kaixo. Kaixo. Hola. Hola. Iepa. Iepa, haupa. Bola ez egiteko erazko dau, agur be bai, agur terri. Eta gero daude... Ah, bai. Oike badia. Bai. Zuek, horrekin jolastu behar dugu. Beste hizkuntzetan, zelan esaten da, haupa, kaixo, hola. Adi, sortzi aukera, kaixo era ezberdinetan, bost onak dira. Multumiri, konixigua, nijao, mingalarbar, obrigado, aloja, mambo, parakalo, denpora. Presarekin gure lehiakideak. Kaixo, esateko, bostera on. Eta iru, iru ez dira kaixo. Agian beste zuz hor dira, baina kaixo behintzatez. Bo segundu? Sartu aukerak. Ondo! Kezkak, eneko alez? Zailtasunak. Zailtasunak. Iara eta olatzen moduz? Ba, nahiko ondo ez. Nahiko ondo, lasai geratu die, edertu. Gorka eta Markel, azken momentur arte. Bai, azken arte, ahar zertetzen. Zalantzak. Oni guziko. Eta Markel egorkari, obrigado, eskerrik asko da. Bointxe ikusiko, zer dan. Hori oraintxe jakingo dugu, kaixo ingo diogu erantzunei, eta azteko, multumiri, hau kaixo alda. Iz, errumanieraz eskerrik asko da. Konnichiwa. Kaixo? Bai, konnichiwa, japonieraz. Nikike, ez, barkatu, nihao. Kaixo alda, denen ustez bai, eta asmatu txineraz, mandarineraz, kaixo da. Mingalar bar, hau ez duzu aukeratu eta... Bai, Birmanian agurtuko zaituzete horrela. Obrigado, ez duzu aukeratu, obrigado. Ongi inalduzue. Bai, Portugalen eskerrik asko. Aloha, bai. Ze goxo entzuten den itzori. Kaixo, nun? Ba, Hawaiin. Mambo! Bai, kaixo, eta ez da dantza bat, kongon, kaixo esateko modua bizik. Eta azkena, parakalo, bi taldek aukeratu duzu, eta ez, kaixo ez, parakalok, mesedez, eta ez horregatik esan nahi du grekoz. Pasando! Berdinketa daukagu, eta planen bat be bai, kongora oporretara zuteko. Ez da txarra? Mambo? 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 Mambo ez, mambo? Mambo? Mambo.